Gabon Palazaleok Bilboko Bizkaia pelotalekutik. Binakako Liga ahastera doa, gaur eskainiko dizuegun partidu honekin. Bi izarra hundienak aurreko kuadroetan, nor baino nor gehiago arituko dira, Justo eta Gaubeka. Eta atzean Garma eta Larrinaga izango dira bizkarrak babestuko dizkietenak. Rankingaren arabera antolatu dute txapelketa hau. 6 aurrelari onenak eta 6 atzelari onenak. Postuen arabera orekatuta. Aurrelari onena 6. atzelariarekin, 2. 5.arekin, 3. 4.arekin, 4. 3.arekin, 5. 2.arekin eta 6. lehendabizikoarekin. Aurrelarien rankingean number 1 delakoa Justo Argentinarra da. 6. atzelaria bere laguna Garma. Eta aurrelarien artean 2. Gaubeka da. Eta Larrinaga 5. Favorito nagusien artean azaltzen dira bai Justo eta baita Gaubeka ere jokatzen dituzten txapelketa guztietan. Eta ikusiko dugu nola ekiten dioten. 5 jokatuko dituzte behar izan ezkero, baina 3 ere geldi litezke 3 setak bikote batek irabazten baldin baditu. Nola nahi, aipatu behar da, galtzen duena ez dela esku utzi joango baldin eta seten bat irabazten baldin badu. Set bakoitzeko puntu bat baloratzen dute, eta 3 eta 2 amaitzen baldin bada esaterako, garaileek 3 puntu eskuratuko dituzte, eta galtzaileek 2. Denak prest daudela dirudi. Epailea ere bai. Neurkera ahastera doa. Eta beste lau bikoteak zeintzu izango diren aipatuko dugu. Urkijo eta Ibargarai, Altadil eta Imanol, Vega eta Lujan, eta Gartia eta Aier B. Eta gaur gure komentarista lanetarako Aier B dugu hain zuzen ere. Mikel, Gabon. Bai, Gabon. Bueno, animatuta txapelketa ahasteko atari honetan. Bai, animatuta, bai. Jakin da lan oso zaila sekaldua Gorka eta Bilok. Baina, bueno, azkenean rankinan arabera indizile bikotiak, eta, bueno, nilen gurtian urte oso naukinin, 2. atzelai bezala gatu ninen, da, bueno, Gorka kinto gauzaiak, eta, bueno, oso guztua. Bea jokus oso ondo ziok, eta ia, nire pixkat, nire hilabete txobat ogeldik ibili nauk, eta ber pixkat martxa hartze diaten, baina, bueno, guztua, elkar gaina oso ondo ezautze gaituk, eta oso guztua joatzei ju, eta ia bintza pixkat bikote handi hauei pixkat gerra pixkat ematen jo bintzat. Bikote handi horietako bat, gaur egungo txapelduna, Justok eta Garmak iaz, hain zuzen ere, Aierberen kontra, Altadil eta Aierberen kontra irabazi baitzuten. Gaur ere Bai, nik uste dira favorito bikote bat behintzat Justona emate dira behintzat. Lehen urteko txapelun nahituk, lehen urten txapelketa oso hain ziren. Finalare oso ondo irabazi ziren, da, bueno, nik horiek eta Altadil Imanol emango nixian favorito ezela hasiera baten. Gero ikusin ber, Gauekare hortziok, zemuz zorbaldako arazo batzuk izan dizkik. Urkijo Ibargarai ere pareja oso kompensatu badek. Gero Lujanek danatzek, Lujanek ze jokatzen. Bikote guztia zekatek bere gauz ez da. Eta bueno, gu gaber. Nengoan batek gutako batek ja falla joatu zin, ez final horreko taliagoa, baina bueno, nik gauza oso zaila ikuste dira. Baina bueno, ikusin ber. 5 partidu dituk eta kaliteko aukera asko iketziok eta ber. Luzoa 3. tantua, Garma, Gaubekari bazartu egin zaio eta tanto. 2-1, berotu gabe dago pelota eta 19 aldiz eman behar izan diote tantoa bukatzeko.
arazoren bat izan dute gainera pelotarekin, lehen da biziko tantoan gelditu egin da, gero Larrinagak atera duenean motz geratu zaio eta pelotari begiratu dio. Laugarren tantoa jarriko du Garma jokoan. Bai, lehenguan bilera auki genin pelota buruz itzeiteko pixare bai. Eta erabaki bat hartu genian, lau pelota jakadoz jarri eskeo pelota bai puskauta edo erbazio kondo, ba jueza esati baziok eta pelota aldatzia baziok. Lau pelota ja adoz jarrita, Hendik aurrera bozketak egiten hasi beharko duzu, 3 eta bat baldin bazaudete ez du balio erabakiak, denak hau batez onartu behar proposamena. Ikusiko dugu, zenbatetan gertatzen den hori. Bai, baina hori generalen ez gala gertatzen, zeba. Pelota naiz da kaxion betire bikote batei bentaja ingo zio besti baino. Eta batek ez naiz da kaxion, bate nahiko egez ez. Ni basekia kaxiola, baina ni jarraitu nahi diat. Mendek hilabete batzutara galdetu dugu, kasuren batean gertatu den, denek ala eskatuta pelota kentzea. Bai, hori igual txapelketa estan, partidu batian, bai, baina txapelketa batian arraru esango dek hori gertatzea. 3 eta 2 urdinak aurretik, Koldo Larrinagak atera du. Gaubeka. Garma, Gaubeka. Armintzarrak atzera. Garma. Justo atzera. Egarra, Koldo. Larrinagak eta tanto. Egarra, pelota kada, Koldo. Denak denen kontra jokatuko dute. Lau honenak sailkatuko dira. Gero final aurrekoak gurutzatu eta final nagusira iritsiko dira. Bikote hauetatik 2. Ondo, Esteban, hasi da ona eman dio partiduari. Gozatzen nahi, pelota oso ondo jarri ja. Oso ona. Txalo gehiago merezi zituen, tanto horrek. Bai, dotore, Bai, Gaueka Larrina jende gutxik aipatu dik, lehen urten ez ziren final horrekotan kalea junituan, baina bikote oso indartzu badek. Tanto, zalantzan ibili da epailea ona ote zen edo ez, azkenean ontzat eman du, eta erantzuna ere justuko izan da, txapa hotza entzun dugu, baina 6 eta 2. Larrinagak sakez egindeko tantoa, bigarrena hau labur geratu zaio Garmari. Bi tanto eta falta bat ditu sakez Sopelanakoak. Hasiera askoz hobea zalantzarik gabe. Bai. Urdinena. Justo. Errebotera doan pelota hori. Koldo. Oso ondo sartu du eskubiz. Igualtxu bat. Oraingoa utzi. Gaubekak eraman. Justo. Oso pelota zaila. Hazen pelota eraman dizien. Eta bain Estebanek agindu. Aukerakoa. Barruan utzi goxo. Eta ezin. Haze tantu urdinak, Haze tantu urdinak. Hanare, Fusto kestik tantorik egin, baina eskubia fresko, xamar daukara ematen dik. Bai. Baina hauek editu gakusten beren armak urdinak, Isili xamar jendiak gutxi aitatuken bikote badek, baina nik uste dira bikote oso indartzu badekela. Eta nik uste dira lehen urteko jendia ba, Esteban beak esan zian, prentsaurekoan bai, lehen urtean txapelketa oso txarra ingenian, bai, baina, bueno, aurten beste urte badek eta ikusi berdek bikote oso indartzu iteiela. Zulo handia zabaldu dute markagailuan Urdinek. Bote labur xamarra
Larrinagari, justo ezkerrez, Gaubeka. Justo. Pelota txarrera sartu da. Bai, atzela jan pelota bon hori. Oso ondo Gaubeka, tanto. 0-2 ez zinen dabil Argentinarra, lehen dabiziko pelotaka da hauetan. Bai, Gaubeka gehiago oen ezkerrez da guzti. Gehiago haidek. Larrinaga, botea amarraren atzean egin. Tanto. Ondo, idekateatzen, Luze pare bat ateizkik. Oda, luze zamarra, beste pare bat motxe bai. Hiru tanto lortu ditu sakez. Eta falta bat egin. Oraingoari justo gerantzun dio Gaubeka. Bai, datzu, eskubi. Nunduela min izan dik. Bai. Mikel, sorbaldan arazoa dituela? Bai, aste artean izan ginen. Odala, bi astez lehenko aztien izango guen. Eta nire bultatu berri eta behare bai, da elkarri bile gintuan zein baino zein okerro. Eta behar gala esatezin, bai, ni solbarlako mina eta zea, eta ni minik genitxagan, baina, bueno, kosta iten buena itia, eta behar keskatu xamar ikusi nian. Baina, gaur, oi! Bai, gara eskapa. Baina, hola ikusita hor minik etziok, ez? Ara, zer egin duen pelota. Zer egin du pelota horrek. Amaika eta 3. Ez normala pelota horrek egin duena. Barruti puskatuta baleo bezala. Azkenaren bila, lehen da biziko joko honetan. Gaubeka eta Larrinaga. Erra. Justoren ezkerka da. Zaparen gainean, biparet hartuta. 4-11. Garma. Justoren bipareta, kanpora. 12-4. Lehen bailen bukatzea komenitzatzaien gorriei. Bai, beste bat azteko. Alferrik lan egiteak ere etzuen ezer askorik aurreratuko. Hor lan ideko gogo txikusi deko, lehen bailen bukatu eta... Laro, eta 6 pelotaka da Lauren artean, 26 dituzte Urdinek, Fustoko 25 eta Garmak 19. Lehen rankinaren arabera aipatu diegu, Mikel, egin dutela urtengo txapelketa, baina hor berez rankinaren arabera Galanekin izango ditzen, baina Galan minartuta zegok. Bai, operatu berria izan dege aldaketatik, eta lezillo oso larria. Bai, larria, eta gaina gero bueltatzeko ere ez ziote egingo ziurtasunik eman, eta hori, dana ondo erten omendek, baina, claro, ikusin ber, azteko bizitza normaleako nola gehatzean, eta ondo gehatze badek, aber geho fontoirako, baina beak egila zan esperantzare asko iketzitxakan, gogoi bai, baina errespeto desentekin jundek, kirofanoa, esatez, zaila ikustezula fontoira bueltatzia. Eta pena bat izan dez, nik adibidez behakin joatzeko beti atzian ibilidek, eta azkenen urte honetan aurrea pasadie, da izugarrizko maila erakutsi dik. Eta nik uste dira, gaur egun bai Gaueka eta Fusto pixkat hor bizarrak hor aurrian, eta nik uste dira bi horien pare aldatzeko ez, baina itzala emateko bai, pixkat. Eta gero kasualidadez, bea
jokatu gabe asko ondek eta arrankinian hor atze xamar gantzitxon. Pelota horrez zerbait badik, Mikel. Bai, bai. Orain ere egin duena, ez tek normala. Puskauta, maten di Bai, bai. Lehenguan hori eskuzko binakako partidu batean gertatuan, 3 joketa hauek, etzekiat ikusi guan, Mikel. Berriketan nahi dituk, aldatzeko edo ez. Bai, uste ja ba esko ertengo ala. Segitzeko. Ez, esan di. Zer dan, Arritzeko badek, ze gorriek esan die eta gorriek aldu dute 12 eta 4 pelota horrekin. Bai, Esteban epeak esan dik, aldatuko ju, eta gorriak, ez eskua gorriak eman die. Esteban... Gorrien tantoa. Bueno, uste baino lehenago ikusi dugu lehenengo bozketa. Lehen Mikelek aipatu du. Pelotaren batek okerren baldin badauka eta Laurak ados jartzen baldin badira. Aldatzeko eskubidea badutela. Oso gertu izan gara horretatik, baina azkenean Garmak edo Fustok bietako batek ez esan eta momentuz behintzat segitzeko asmoa dute pelota honekin, naiz eta barruan uskatuta hautsita dagoela ematen duen. Tarteka oso bote arraroak egiten bai ditu. Bai, baina lehen esan diuna ez ditu igezia ulertzen, porque gorri ja horren gozeta oso txara indie pelota honekin da Estebanek aukera eman badik, baldatu nik ala uste dira bintza, baina bueno, baukitza iritzi desberdineko gaitukela ematen dik. Larrinagaren sakea. Justo. Tartek ateratzen duen hotza ere ez da oso normala. Bai. Barruan, tanto. 2-1. Iazko irabazleak Fusto eta Garma jipoi hartu dute lehen biziko setean, 12 eta 4 galdu dute, baina neurketa hasi baino ez da egin. Fusto. Aukerako argentinarrak gelditu egin zaio pelota hori. Bai, oen bote ematen guztitan bere erru izango dek. Aldatzeko aukera aukidek eta ez dek aldatuta. Bai. Hori alabek. Oen eskejatu. Da ez esan pelota aukera aukidek eta aldatzeko. Ozta sartu da hori, deja da Fustok. Hiru eta 2. Ez da bil eroso argentinarra. Ondo, diekateatzen koldo, Hori ez. Bai. Oso justu, baina pasadu, bai. Ederki Esteban. Pelota zaila eraman Garmak. Ipar eta azkarra. Ondo, Fusto. Hori eraman koldo. Jode, nola jatxirek enpatetik hori, Fusto. Ondo koldo. Beti gora Fustok. Urdina izugarri dituke jokatzen, Gaubeka. Garma, tanto izango da hori. Bai. Suertez. Egindakoa. Abiedura handiz ikusi dugu pelota atera dela pelotarien paletatik. Justo gozatu ditu Bizpairu, baita Gaubekak ere. Eta atzelariak defensa ona eginez bilak ere. Gaubeka. Garma. Ondo iraki. Bote handi egingo di horrek. Ernez egoen Esteban ez du behar bezala Fusto baztertzerik izan, txapagainan utzi eta bigarrenean iritsi da Gaubeka. Erra urdine jokatuko tantoa, Gaubekak bereziki kasu honetan.
Zegiat, bire irutu zaian egiz, da? Bai. Protesta egin du, Garmak? Bueno, zegiat, Esteban eseo esan ziok eta beak eseskua esela esan ziok eta, baina nahi bintzat bire irutu zaiak. Justo sufritzen ari da aurrean. Oiartu egin zaio Gaubeka hasieratik eta Bai. Bizkaitarra ari da menderatzen. Hirugarrenean bai. Hirugarrenean bai. Oso larri dira aurreko bietan. Aurrekuare falta uste genian, da gero gorak aindik. Eta aiguan ja neiko sake horrozta. Azkenian falta indik bai. Baina, bueno, hortan segi berdik, oso ondo aidek ateatzen, arrisua gai gartzen, bai, baina, bueno, min asko iten aidek. Sakiakin. Ze eskarka da, justok. Eraman ez... Doktore eramate xikonek erregotiak, Esteban oso ondo hainago ikusten, Ikaragarri ondo. Eta justo ere martxa aldatu nahian. Bai, aldatu berkoik, zeba parekua... Hora. Bai. Parekua oso ondo ikusteit. Bilak, koldore bai, Baina... Esteban pelotaka da gehienak ari da gozatzen. Eta horrelakoetan badakigu min egiten duela. Esteban partiduan sartze badek eta pelota askota sartze badek aurkari jantzako txarra. Bai bat eta bai bestia. Bilak hor diferentzia asko markatzei eta ez baino pelotik entzen da behaiek agintze baile min asko itei. Hauek ez isi eber 5-6 tanto aukatzeko. Hauek min asko itei. Zenbaki guztietan egin dute bat, bana, bina, iruna, launa eta bosna. Oso parekatua bigarren seta aurreneko ez bezala. Iñaki Garmaren sakea, bote handia eginda hoi duenez. Hotela esterrean Gaubeka, justo. Haze pelota eraman duen. Hori ere bai. Justo gerdi utxe eginda. Edo uz galanta eginda. Barkamen eskatu du. Muturrarekin jodu ertzarekin. Eta horregatik atera zaioan bezala. 6 eta 5 aurretik gorriak. Garma. Gaubeka. Justo. Rebote bidean ezin Larrinadak. Jarri ditu pilak, Justok. Mikel. Bai, hau aide pixka ja, Ikusi du, ez dela zereinik ez dutela izango eta lehen bailen eman behartzuela zuen guztia ematen. Zazpi eta 5. Garma. Ez da iritsi. Motz. Indar gutxi zeraman pelota horrek. Behera egin du frontisa ikutu eta gero. Eta opari polita izan da urdinentzat. Larrinaga. Bi falta egin ditu sakez, baina baita 4 tanto ere. Hau luze xamarra, sartu justo eskubiz. Gaubeka, ondo pasatu Argentinarra. Lanak eman dizkio Garmari. Justo. Bai, tanto izango da. Pasatako pelota zen, nahiko egin du eramaterekin, suerte apur batez, tanto izan da. Iñaki Garma. Lehen setean 4 tanto egin dituzte Fustok eta berak. Bigarrenean 8 badara matzate. Eskatu Garmak, utzi Fustok. Gaubeka gazte eskuinka da. Tanto. 7 eta 8.
Bi aurrelariak gaur bezala ondo hasten direnean ikuskizun beteko partiduak izaten dira. Bai, ala izaten dek. Eta Fustok nik uste neurri hartu diola partiduari, ari dela azkeneko tantoetan bere maila ematen. Larrinaga, atzera pauso pare bat Fustok. Gaubekari ies egin dio. 9 eta 7. Garma. Gaubeka. Ondo Iñaki. Egin du bain Iñakik. Berriz ere eta atzeratu. Garma. Gaubeka. 3-3, zein baino zein hobeto gozatuak. Eta lasterrean. Justo. Larrinaga. Eta zaila eraman izan du Gaubekak. Justok ez du denborarik izan pala behar bezala hiltzeko. Larrinaga. Justo Guts. Usteko pelota ningua de, Ez du ikusi nola joduen Larrinagak. Asko jatxide pelota. Eta horiek frontizetik anain horren beste jasteian horiek zailak izateitu. Berdinketaren bila. Gaubeka eta Larrinaga. Justo. Gaubeka bai barra. Ipar eta Doktorea. Indarra bat zera eman. Eta hobeto ez zegoen egiterik. Oso partidu ona jokatzen ari da. Esteban Gaubeka. Larrinagaren sakea. Garma. Ez. 10 eta 9. Bi tantoren faltan urdinak. 3 jarraian eginda. Asko zailduko zaie partidua gorriei. Bai. Eta birabazten ez badute. Ondo Eutxikondok, bote aginarazi gainera. Garma, Gaubeka. Azkarazare bikainari da Gaubeka. Lantxarak utzi dixok, Fustok, Iparetari ere oso da. Markatu indik, osea, postura erakutzintzio Fustoi, baina ala ere izan dek, osea, perfecto esateana. Zortzi tanto egin ditu. Korputza dana jarri dik, ikusite guan boten gozila eta ala ere, abitutare ezin nuen harrapatu hori. Galditu egin zaio eta bigarren seta ere urdinentzat. 12 eta 9. Ba, favorituak ez ditu gai ondo azten behintzat. Tentxo bat egingo dute, 221 pilotaka da. Gehien 78 Gaubekak, Fustok 49 eta atzelariek 47. Hor argi ikusten da. Ardura eta erantzukizuna nortzuek hartu behar duten. Fustok 4 egin ditu eta 4 galdu, Gaubekak 8 egin eta 3 galdu. Atzelarien datuak, aurki ikusiko dituzue. Hobeak Larrinagarenak. Bai, Koldo hobeto aidek eta Esteban Beare bai. Eta hola edituk. Gaubeka berehala itzuli da kantxara. 3. jokatzen hasi nahi du. Bai, eta hauek esango, aurkari zuzen bat punto bakarra irazi gabe usteko aukera balima bintzat, ezin di holak aukera utzi bintzat. Behatek 3 eta Fusto da Iñakiri bate gabe ustia abantaila ondila dek. Datozen partidotako. Bai, nik uste dira bi pikote hauek ez usteko handik ez bada bintzat, nik ala uste dira bintzat. Final aurrekotan egun berko
ditezkeela. Baina, bueno, ikusiko ju. Iazko txapeldunak gaizki hasi dira 2012ko binakako liga honetan, baina beste 4 partidu geldituko zaizkie, eta partidu honen barruan ere, oraindik badaukate. Irabazteko aukera ere, eta irabazten ez badute, seten bat irabazi eta punturen bat eskuratzen saiatu beharko dute. Garmaren txakea. Gaubekak. Baina, oso arrarua, Fusto irutauz galtzia, Fusto eta Iñaki, sorpresa galtzia, bueno, sorpresa bezala, bai, litekena galtzia, baina irutauz galtzia, bai izango litzatekela, sorpresa hundila. Hirugarren setean ere, urdinak hasi dira aurretik. Bat eta huts. Eta berriarekin ari dira. Justo. Esteban konfiantza handiarekin dabil, eskatu egin di Larrinaga, baina hartu egin da botela ester. Justo, ez du gozatu. Herriro saiatuko da, oraingoa bai. Oso jarrita zebezti bilak, koldore oso ondo aidek. Justo egurrian aide, baina oso jarrita ziok. Este geharra hori, ondo koldo. Este aukera bat Justo, laugarren kuadroan eskubiz. Hau ere bai eraman du Larrinagak. Aspertuko du Argentinarra. Hau ere iritsiko da. Bai. Dotorea idek, Ezkerrez jarri da azkenean, ez du gozatu. Estebanek iaia pasa zuen, beste aukera bat orain Armintzarrak. Justo. Oskor dago pelota lehen da biziko tanto hauetan, berotu gabe. Ondo Esteban. Bikain egin duk, Hori txarragoa da. Bai, bilantzak gore. Lan ondila, bai, baina olako defentsa erabiltze bat, erakuste bat, 26 pelotaka da jodituzte. Kostako zako Fusto ire. Tantua sartzi hauei. Oraingoz sailkapenean Urki Jok eta Ibar Garaik 3 puntu dituzte eta Altadilek eta Imanolek bat. Bai, horre favorito dituan Altadil da Imanol da horre galdin ziren. Emateiken ez aurreneko jardunaldi hontan favorituak eskaz samarra ditu. Gaubeka. Ia, favorito ez gaitukenak, Gorka García eta Mikel Ayerbe ez daude ez favoritoen zerrendan. Ez da, gutxiek. Baina ikusiko dugu. Bakoitza jakin, inberdik noaino emati da ganda, noaino ez, bueno. Lehen gurtian aritzekin holasik, presentazio egunean inorrek etzin gure izena itatu favorito artian. Baina, bueno, izugarrizko lana ingenian eta final aurrekotan bikote urdina iraziken itxon, bai Gaubeka eta Larrinagai. Eta, bueno, aurten basekiare oso zaila dala lehen urteko errepikatzea, baina, bueno, saiatuko baituk. Señori Larrinagak, hirugarrena Fusto eta Garmarentzat. Bai, baina, lau pelotaka da oso on, berdixik, sartzeko, zeba, iruta lau eman izkira, koldo oso ondo erantzuten nahi. Garmak ere lagundu beharko dio Fustori gaurko partidua gardintzeko. Hemen eskatu dio epaileari Garmak. Zekia, zertzen da. Hor, ez tegit pegapaloa edo hautsen bat edo zerbait. Pelotan? No, ez tegit. Edo pelota garbitzen. Pegapaloa, pegapaloa uste du. Bai, txarra izaten dek, ateatzea junda pegapala asko baldin badu, betire bote eskazaiteko arriskua dutzen dek. Itxatxita gelditzen da, behatzetan eta askatzen hasi eta bote txarra emateko arriskua bai. Gaubeka. Justo atzeratu eginda. Aurreratu orain.
Larrinaga. Earra, haze pelota eraman du. Hori ere bai Koldo. Iaia pasatzeko zorien egonda. Ondo, justo. Ze defentsa erakusten ari diren Urdinak. Gaubeka. Kampoa. Txartu Bazpare. Ez tegarra hori, ez tegarra hori. Errebotera Fustok. Anto. Orain ere goita, bost pelotak da, jo behar izan ditu, Bai. Eta ia aurrengo pelotakadatik erasotzen da, alare. Eutxi, Larrinaga eta Gaubeka. Pelotakada kopuruan argi ikusten da, justo ari dela alduen guztietan sartzen. Gaubeka, Anto. Hotela esterrean zabaltzen ari zen pelota hori, etzeren bat erraza Fustorentzat. 3-4. Eraso betean aritu da Fusto, 3. seta hasi denetik eta hala ere tanto baten aldea baino ez dago. Bai, oidek. Larrinaga. Justo. Gaubekak pasako du, ez? Horti pasatzia oso zaila, Justo. Azpiaztutik. Ondo, Esteban. Aukera. Pablo Hernán Fustorentzat, orain goxo gainetik pasan nahi. Larrinagari, defensa ona du hor, Koldo. Pikain, Koldo. Era jetxi orain, joko aldatu egin dio, baina... Gainetik pasa. Ondo Iñaki. Armaren pelotaka da ere. Jo. Eze pelota eraman duen. Zugarri, Baina ningoziok. Oidek. Aukera orain lagunarentzat. Dipara eta dotorea. Haze tantoa, Koldok egin du lantzikina. Eta gero txaloak Gaubekak entzun ditu. Haze tantoa, Mikel. Latza, Bo. Latza. Haze tantua jogatiken Koldok. Latze, harritzeko mugu, Justo gainera aldatu egin dio, azpitik, gainetik. Iñaki berriro pistona, eta de gairetik buruz gain. Eta bukaera izugarri izan dek, Izugarri, Hirugarren bipareta sartu du Estebanek. Justo, iaia morala. Konfiantza egin zio Koldo, danak inpalatu iten dizkik. Justo hori orain biro tanto egin ezkero. Laister amore emango luke argentinarrak. Bai, nekaute ikuste diate bai, Zer sartu dion berriro Gaubekak. Izugarrizko nivela edituk, Urdinak izugarrizko nivelen editu jokatzen, Justo, ez da harritzekoa beteta egotea. Behar justu ez eka ikasi jokatzen, Ez, baina inman da. Beste eozeinei danak tanto izango dituan, Ez bat, hogei. Fusto ondo emandako asko, bota iskik tanto iteko asko. Baina harrigarriak eman dizile. Beste banek, baina batipat Koldok. Eta beste ban, danazek iuse ze nivel dagan hor ez dibarkatzen. Oire bai, danak, honek gaur. Estebanek pala sarteko asmoa zuen, baina entzun egin du. Baina bere, abiedura handuz, bidali du Fustok. Bosna. Hirugarren seta goi mailakoa izaten ari da. Hala, ibek esaten ba. Larrinaga, hortxe du, Estebanek. Ze bipareta berriro. Danetan ari da asmatzen. Zinde garapatu hori, Ez da... Motorrian, Bostetik bost bipareta sartu dizkio. Danak bota esi, baina ezin hobeto. Partidu borobile egiten ari dira. Gaubeka eta Larrinaga. Sakearra. Bai. Argi beste bat. Oraingo harrapatuko du, Fustok. Hortzio Koldo. Bai, eramango du. Hortzio. Arma. Gustu.
ona izan da. Bai, tanto gainera. Ona, Bai. Paren pasadek, baina larri. Ernezegoen epailea baita gu ere, eta ez du ikutu ez. Beitu zeze, nolako pelota kada bota berixien tanto sartzeko hauei, Seina doaz. Garmanen txakea. Osta. Sartu dira, ze pelotaka da joduen Fustok eta tanto. Eskupu hori azkeneko bolara eta baino beto zebilek, Bai. Sandi, ulentxio ez da, lai batek hasi joatzen nahi Fusto. Ematen da, egurria nahi dek. Eskuin sorbalda horretan, sarritan, arazoak izan ditu, besoan, bestetan. Beti atxeden beharra eta bar. Buelta eman aldu? Bai. Dudik gabe baina. Iñaki beak eskatu digo zondo baina. Eta hor dudik eguan. Beste sake bat, Iñaki Garmak. Gauekak aurretik erantzun, Fusto, tanto izan da hori. Hori dek, Batian pein da jartzen dik eta horra. Aldetxo hartuta orain, handiago hartu nahian, Fusto eta Garma. Bote handia, falta izango da. Oitura hori badik, bote handia egiteko. Bai, bote handia bai beti arrisku gehiago dakak. Bote gehiota pelotak denboa gehiago airian, betire baina hori norbean oitura ditu. Bina falta egin dituzte sakez, atzelariek. Koldo, Hor, arreskatzen ari da sakean Larrinaga. Eta egurria nahi begatzetik, Hori ederra doa. Koldo. Justo. Estebanek, zabalean, tanto. Suerte, Bai. Baina Koldo gaurretik ekiztuan pelota mandik, eta guain Estebanen haure pasatako pelota eskerrez oso zaila guan, da zugarrizko lan egiten nahi du. Hau egola ikusita, favorito maun isin gaur bertan bintzat, Baina, partio gehiago egatze dituk, eta baina, zugarrizko joku maila erakusten nahi dituk, Bila gaina dituz, Koldo guain ezein dune, Garma. Gaubeka. Erki, Esteban. Tanto. Bederatzi eta 8. Bildura maten nahi du gaudinak, De dio. Red Bullo bolika zer jamerko ju. Justo, 6 pelotaka da joditu eta Garmak 67. Alde handia dago. 10. tantoaren bila urdinak. Larrinaga, azpiazpitik sakatu du, Fustori zabalera alde egin dio. Argentinarrak bipareta, kanpora. Arrisko ondila hartu isikorra, Gehitxo. Bita uzgaltzen da partida di joan bezala, eta 8 eta 9. Eta arrisko jegartzia, arritu intzaia pixkat. Justo, ez du utxean gelditu nahi, Koldo. Koldo izugarri edek, ez zegiat. Gaubeka. Horreztu asmatu, Fustok. Gaubekak bai. Bai, garra, hori. Hortxe izango du, nahi duen egiteko. Bertan utziko du, txokoan, karo. Bai. Fusto bipareta zaintzera joan. Zibizitu ematen nahi du bilak, Baina ikaragarria. Zibizitua. Partidu ikaragarria jokatzen ari dira. Hasieratik gainera, Gaubeka eta Larrinaga. Bildurtzeko partidu indi jauek. Justo. Hori tanto. Ezin dute etxi, oraintxe izan dezakete partidua sartzeko aukera. Aukera zegatek, zeteko era honegori zekakona. Emateik kristona egiten nahi ditukela, baina bueno, zeta irutanto inberdixia.
Sake ona, eraman Gaubekak, Fusto. Kanto bakarra falta zaie Urdina irabazteko eta bukatu da. Hirugarrena Izugarria. Urdinek irabazi dute, suerte egindako tantoa da. Bai, azkena, baina merezitago garaipena eta favoritoen zerrendan sartzen hasi berko Koldo. Mikel. Bai. Nik hasiera baten bi bikote eman genizian favoritu bezala, Fusto eta Imanol. Kasualidades bila galduie, aurrenengo jardunaldian. Eta bai, dudi gabenik Esteban da Koldo favorito multuan jarriko niskin, baina dudi gabe. Izugarrizko maila eman die gaur. Bueno, irabazleetako bat, Koldo Larrinaga, zorionak. Bai, eskerrik asko. Haze partida egin duzuen biek gainera. Bai, gaur den atera zaigu, eta hori, ez diegu haiei eroso jokatzen utzi. Batez Paulori kendu diogu, eta beraz atzean garmak lan handiak izan ditu, ezta. Justo gutxitan galduko zuen 3 eta huts. Bai, eta hori garrantzitsua da gainera olako txapelketa batean, gu 3 puntu irabazi ditugu, eta haiek gure arerioetako txarrenetarikoak izango direnez, 0 punturekin utzi ditugu, eta guretzat ondo. Bueno, asteartean pronostikoak egiten hasi zineten aurkezpen egunean, eta zuen izena etzen behar bala beste batzurena bezen besteageri, agian, iaz etzen dutelako bikote hona osatu edo? Bai, iaz semifinaletan galdu genuen. Eta, aurten ere, gaur lehenengo partidua da, eta ezakit adierazgarria izango den, izan ere, oraindik denboraldia hasten ari gara, ezta, gero txapelketa luzea da, eta aurrera doan enean, ikusiko dugu zelan daude bikote guztia, baina momentuz ondo hasi gara, eta hori da garrantzitsuena. Batzutan arazoak izan dituzu sakearekin gaur ematera, arriskatzera, joan zera sakearekin? Bai, gaur esan dut jota fuego. Saiatu nahiz motz ateratzen, Paulori kentzen saiatzeko, eta uste dut lortu egin dudala, eta ondo. Asko hau zabalik utzi dituzue, beste batzuk ikaratuta. Mikel Aierbe gizara joak bihar partidu dauka eta ikaratuta dago zuen jokoa ikusita. Bai, oraindik kontran jolasten dugunean ikusiko dugu. Hau erratxak izan den dira, eta partiduz partidu jaun behar gara, eta ikusi egin behar. Eskerrik asko, gaurkoa gozatu izan baita palazale guztiotza. Eskerrik asko, Koldo. Bale, zuei. Oietxek izan dira irabazleetako baten hitzak, oso ondo ekin diote neurketari, zirte da zart. Ekin dio saketik bertatik hasita Paulori jokoan sartzen ez usteko, lortu dute helburua Mikel, eta ikusiko dugu, mailari eusten dioten, baina gutxienez gaurkoa ez digute kenduko, gaur gozatu egin dugu. Hoide, gaur izugarrizko ikuskizuna eman die, egia esan nivel ontar ez die partido guztia joatuko hori aladek gaur behaiek onartu die, dan hartzentzakoela, baina respeto pixka dinztea jarri guela eta jendiak ja, cuidado hauekin. Erkiba, eskerrik asko, Mikel, datorren astera arte? Venga ba, jo. Datorren astean hemendik itzuliko gara, Bilboko Bizkaia pelotalekutik, berriro ere, Binakako ligako beste partidu bat eskaintzeko. Ordura arte, gabon pasa!